martxan dauden borroka sozial eta ekologista guztiak aldaketa ekosozialaren oinarrirako ezinbestekoak direla ondorioztatu genuen. Eta horregatik, elkarrekin bultzatu nahi dugu gaur kaleetan defendatzen dugun alternatiba ekosozial hori. Guk etorri gara gerraren aurka gaudelako, eta horregatik ez gaude ados enpresa militarrekin, hemen Nafarroan badagoela Pillo, eta baita ere Bardetako poligonoa, eta noski baiez gerrak egiteko behar dira impuestoak eta behar dira gasto oso handia. Horregatik baita ere hori kritikatzen ari gara. Bizitzai duin bat izateko. Hortarako ze behar dire, gutxiengo batzuk. Langilea soldata duina, pensionistek pension duinak, arrakala, emakumeen arrakala nahi soldatan eta pensioetan aldatu behar da. Nola, pentsio txikiak eta soldata txikiak igo behar dire, hasieratik. Publikoen alde, ze, karo, ondasuna batzun eskutan dagoenez, egiten dute beraien nahi dutena eta beste guztiak izarratzen gara. Orduan, guztion artean behar dugu, servizio publikoak aldarrikatu behar ditugu, eta guztiok hartu behar dugu parte gure guztioi elkartea, soziedade hau, gizarte hau aldatzen aldugula. El actual poder político está sometido a los intereses de una minoría determinada por las grandes corporaciones, las grandes empresas y que los gobiernos no gobiernan, gobiernan los consejos de administración y lo hacen en beneficio de una minoría social. Frente a esto hay que avanzar hacia una transición ecosocial, lo cual exige que la participación activa, consciente, crítica de las organizaciones sociales y sindicales. Y a corto plazo es preciso hacer frente a la deriva autoritaria de las instituciones, de los gobiernos que se están dando a nivel mundial y a nivel europeo con el aumento de los populismos que siguen defendiendo los mismos intereses de las minorías. Es necesario repartir el poder político, judicial, mediático, económico, etcétera, para lograr realmente la necesaria y urgente transición ecosocial. Aldarrikatzen duguna da behar dela aldaketa integral bat ekonomikoa, soziala eta politikoa. Guk hartuko dugula gure ardura aldaketa honetan eragiten, baina beste ardura batzuk arduragabekeriaz funtzionatzen ari dutenak hartu behar dutela ere. Eta aldaketa horretan behar duguna da pertsonak, planeta, hau da bizitzak erdigunean jartzea. Funtsezko lana eta enplegua duindu eta birmanatu behar dugu. Lanaldia murriztu behar da, lana eta zaintza banatzeko jende guztien artea. Gaur egun dagoen eredua karri gaituen mundu mailan daukagun egoerara, biltzen dituena hainbat motatako krisi, bai krisi ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, eta nola jarraitu nahi duten mantentzen eredu hau bera, naiz eta beste ukitu bat eman nahi izan, makroinstalazio berriztagarriekin eta horrelako beste hainbat azpiegituraekin, ez? Eta aldarrikatu nahi duguna da benetako mundu mailako trantsizio ekologiko eta sozial justu bat beharrezkoa dela.